Konpainiaren ekoizpen berria prestatzen, kamaleoian ari da dantzaz. Musikaren poetikotasunak bereizten du lana, irudiak ere garrantzia izango du. Hiru koreografiak osatzen dute ikuskizuna eta kameleon piezatik hartu du izena. Aulkian eserita daude hasieratik bukaerara. Kameleonek antzerki lanarekin jolastu arazi digu. Bai eta emakumezkoaren eta gizonezkoaren alderdiekin ere, minutu bakar batean egin daitezkeen espresioekin. John Cagen musikaz, Itzik Galiliren sorkuntza da Kameleon. Dantzaz konpainiaren ikuskizunetan, ohiko kolaboratzaile bilakatu da Israelgo koreografoa. Oso gustuko dut bere dinamika, oso fisikoa da eta umorea eta sentsualitatea ere baditu aldi berean. Gazteekin duen harremana ere oso gustukoa dut. Bultzatu egiten ditu lanean, eskuzabaltasun handiz gainera. Euren ezkutuko doainak azalaratzen dizkie dantzariei. Things I Told Nobody pieza ere eskaini die dantzariei Itzik Galilik. Händel, Vivaldi, Mozart eta Satie konpositoreen musika dute oinetan 10 lagunek. Marren jolasa du bereizgarri, urrutiratu eta gerturatu egiten dira. Geografia moduko lana da marrazkian hitz sortuz, taldekako pauso batetik bikote edota laukote dantzara igarotzen dira oso azkar. Poloniako Jacek Prexlobovik koreografoaren Few Brief Sequences sorkuntzak osatzen du kamaleoiaren programa. Hirugarren pieza ere oso polita da. Sentsuala da, 6 dantzarik osotzen dute, 4 neskak eta 2 mutilek. Eta bikote eta hirukote lanak ere ugariak dira eszena gaineko mugimenduan hitzekin. Jordi Zabalek interpretatutako Maraizen musika barrokoa dantzatuko dute, Katarzina Kozira artistaren bideosorkuntza baten proiekzioak lagunduta. Jatzeken koreografia ikusterakoan egin zion proposamena. Dantza hain da harmoniatsua bideoarekin apurtu egingo dugula, eta atentzioa deitzen du benetan bideoak. Kamaleoia osatzen duten 3 piezak orain zenbait urte sortuak izanagatik, dantzagunean egoitza duen konpainiaren dantzariei begira egokitu dira. Jatzek biziki dabil lanean konpainiarekin eta moldaketa asko egin ditu dantzariekin. Hasierako jantzietan esaterako botak zituzten oinetan, baina orain hankutzik dantzatzeko erabakia hartu du, garaikideagoak direlako. Koreografia lanetan ere askatasuna eman die, eta laguntzailea etorri zenean galduta zegoen. Hau zer da, pieza aldatu didazue zioen. Kamaleoiak dantzaz konpainiaren ekoizpen berriak larunbatean du estreinekoa Gipuzkoako hiriburuko Victoria Eugenia antzokian.